Urolako trena Zumarraga eta Zumaia udalerri gipuzkoarrak Urola errekaren alabenetik lotzen zituen trenbide estuko burdinbidea izan zen. Estatu osoko lehen linea elektrikoa izan zen eta Euskal Y-ko zatia baino lehen Euskal Autonomia Erkidegoan eraiki zen azken trenbide linea. Trenbidea 1986ko otsailaren 22an inauguratu zuen Alfonso Hirugarrena errege espainiarrak. Eta 1986ko udazkenean bukatu zen haren ustiapena. Behin betiko 1988ko otsailaren 2an itxi zelarik. Urolako edatzeko joaten zen, 24 maral kilometro dako luzera zuen ibilbidean zehar. Ibilbide horretan, 29 zuen eta 20 zubi eraiki ziren, eta berau osorik egiteak, 70 minutu inguru behar zituen. Zumarra geltoki eta geraleku zituen. Zumarraga, Urretxu, Agineta, Eskurutxo, Olotzaga, Azkoitia, Loiola, Azteitia, Batao, Eztuako Bainoetia, Eztua, Gaeta, Arroa, Zumaia eta Zumaiako portua. Mila bederatzireun eta larogitaxean, Eusko Jaurlaritzak zerbitzu eten zuen trenbideak instalazioak eta material ibiltaria berriztu behar zirela argudiatuz. Ez baitzen inbertsioa epagarririk izan inaugurazioetik. Gainera, Eusko Jaurlaritzak bideragarritasun plan bat orkesteko konpromisoa hartu zuen, urtebeteko epean orkestuko zena. Eta azpiegitura berritzaren beharraz, kontzientziatuak zeudela ematen zuen, linearen lehiakortasuna irabazi nahiz bazea. Gaur egun Urolako trena ez dagoen arren, oraindik ere 5 kilometrok bizirik diraute. 5 kilometro hauek Azpeitiako trenbidearen euskal musua eta lazo lotzen ditu. Linea honetan lurru makina bat ibiltzen da igandero turistentzat. Horrez gain, linea zarrari etekina ateratzen zaio, izan ere bide horriak daude trenbidearen kokaloku zaharretan. Eta batzuek erabilera handia dute, adibidez Azkoitia eta Loiola arteko bide horriak. Batean, Azkoitiko eldogia izan zen eraikina. Gaur egun liburutegi modura erabiltzen da. Bueno, orain liburutegia zen kokatzen gara eta hemendik hasi ikusteke liburutegia bi zati ezberdinetan banatzen dela. Zati hau trena ibiltzen zen garaikoa da. Eta hori berriz trenbidearen zatiekin eginikoa orain dela gutxi eraikitakoa da. Harrigarria badirudi ere, orain bidegorria kokatzen den tokian, orain dela urte batzuk Urola trenaren trenbidea zegoen. Bidea jarraitu ezkero, zekoraino iristen, gaitezke bidegorria. Bestaldetik berriz, Zumarragarainoko bidea dago. Hementxe bertan egiten zuen Urolako trenak Azkoitira zarrera,